Kaixo, Alex Naz, Alex Txikon, ez galdu mintzoka. Apuntatu eta ikusi streaming bidez, edo YouTube bidez, edo sare sozialetatik. Bueno, ze esperientzi eder, zenbat konpartiu deun, islari hauek izan dira zoragarriak eta benetan plazer bat izan da guztionen parte izatea. Arratsaldeon mundu guztiari eta ondotorri mintzokaren bigarren ediziora. Portugaleteko udalak antolatutako mintzoka egitasmoaren beste are batzuk dator. Oso giro polita sortu dugu hemen eta oso aberasgarria izan da guztion bizitzena etortzea. Gure bizitza kontatu dugu, baina empatia askorekin seguraski identifikatuta sentituko zea, beraz, plazer bat izan da gaur hemen nire bizitza kontatzea eta zuekin konpartitzea, eskerrik asko. Mintzoka, Portugaletetik, kristona, ez galdu!